Kaixo Iker. Kaixo, Joni. Egunon. Ondo, nutxe, gustoa. Zuzen moaz, ondo? Ondo, hemen mila esker etortzeagatik. Bai, zuri eskerri asko. Inbitatzeatik. Iker, azpetikoa. Bai, azpeitikoa. Jaio nik Getarin nintzen. Baina gero, ondi txikin nintzela, guinean, zer azpeitira bizitza. Eta ordu ninden nire bizitza ia oso azpeitin, eta oin berriz buelta honez Getaira bizitza. Dela 2 urte. Baina ikasketak euri osan egin dituzu ez? Bai, aurrona hasitako zeak, azpeiti, baina gero, junitzen, nola gau, bodega familiarroak gau, txakolina egite dut, eta orduan, horrein lotutako zoze ikasi nahi nuen da, Rioja junitzen ardogintza egistea. Bai. Zer eman dizu ardogintzak? Ardogintzak, gauza asko ikisi nuen ardogintzan, eta azkenen txakolinakin oso antzekotasun handidek ardu dikiek, eta hoxe ni hori nahi nuen da, hemen egin nintzen dudan, hor, badar hemen Euskal Fraisoro eta hola, eskola batzu erakustean nekazaritzan mundu eta hola, arean juteko letu da, baina azkenen herri jauti bentsan nuen, eta guztua hartu bera egin. Gaur bizen nuen nekazaritzakin zer ikusia zuen, zerbait ikasi nahi zenula. Bai, da, zoze, kanpuakin lotutako zoze ikasi nahi nuen, maastikin, saharrakin, zoze hola, lotutako zoze ikasi nahi nuen da, azkenen behitzatu ikasi nuen da guztua. Zer da txakolina zuetzat? Zer da guretzako txakolina? Guretzako txakolina da bizi, azkenean bizi moru hortik eta zeu. Txakolina azkenean gurasok eta, aurrona atxona eta mona hasizian, gurasok eta segiu zen beste batzukin batea, eta oain guk segitzeu. Ni eta beste sozio geha, eta arek eta nik batea segitzeu oain txakolina egin. Hemen du txakolina egiten dela, ateratzea hola, eta bepete baina ez da hola, neketsua izango da lana. Bai, lan oso neketsu da, Txarrena, oain negunda txarrena, hotza eta mastik eta podaute inbituzu agarrak eta moztu eta lan asko gotea, eta orduan gogorren nik izango negu dela. Eta gero hoxe, inbarrik ez dago saldure egin behar da, eta hoxe. Hortago guk kanpoa gehiago balio du, baina saldure egin behar da, eta hoxe. Baina Getarin ezaguna dakago txakolina, jendea txakolina egateu, eta beginetan ere baga dakeu, hori ere kontuan eduki behar duzue nola bat ez? Bai. Hoxe, jendieko txakolina eta askoa ateu eta geota gehiago baina txakolina edaten nahi da, eta Getarin gaina hori indarra hartzen edan herri bat, nik uste bai arraiakin da arrantzak, eta zeak bai jatetxeke oso hona dara, eta nik uste danan artean bai lan politia idela iten Getarik. Txakolin ekoizle bezala, ze aholku emango zenio gizarteari txakolina bekiko? Aholkua, nik uste txakolina beti kanpokoa behi ebiltzea gala, kanpoko hona, eta bertan nik uste barela earik, adide txakolina oso kalidade honekoak, eta nik uste jendik prober lukela eta aukera bat eman txakolinai, eta bai, nik probatzea jendik gonbidatzea txakolina, gaina gaur geota txakolina hobedare, eira askotakok, eta bai, nik uste ez dakala lotxaik beste batekin konparatzeko, o Galizikin, o beste ozein tokitako ardo batekin konparatzeko, nik uste lotxaik ez dakala. Nekazaritza ekasirzen nuen euriosak, eta zer jaitzo horzen nuen nekazaritza, zer deskubritu zenuen agia guai txakolinakin aplikatzen duzuna. Ez dakit, hola ontsi esateko, hainbeste gauza ikasi nituen, hoxe, adibidez, oso garrantzitsu dela baita ikisi nuen, bodega bateko
dana neurtuta analizatuta ematia, garbiketa, temperaturak ondo mantentzi ere oso garrantzitsu da. Ezkien hainbeste truko da ere, bai, baina gauza asko ikisi nituen da, gaina lagunak haundik initun, lagun sektorian lanik dabiltza zen, igual, Zaragozan, Riojan dabiltza zenak, eta orduan behi egin hartu emanak eta beti zoze ikasten dut, gauza politia da hori, bai. Txakolina egiteko garaian ikerak zer eukitzen du kontutan. Kontutan, euki berda, garrantzitsuna ustez mahatsa biltzeo garai hori. Noiz bildu lehenotik gero, eta hoi kontutan eukitzeko hainbat analisi egiteu, txakolinan gradu behitzeiteu, azidezak, eta hori bintzak kontutan eukitzeko biltzeko garai hori, ustez. Datu pila bat eduki behariak asko. Eta gero baita ere, garrantzitsu zita udaran ondo zaitzi gaitzak atakatzeo, eta ataka horretik gaitzoi aldana moztu inberda, eta bai, oso lan garrantzitsu da, udarako ere. Egualdiak ere eragina eukiko du ez? Bai, hortan arrazoi iztu, kiston eragina ega. Lehen urten adibidez, berok eta hola intzitun, eta seitun ja heldu intzan mahatsa, eta iraila erdireko ja bildutu egan nun. Eta aurten berriz, ez ditu berok eta da kostau intzaio heltzen, da luze junda mahasbilketa gehaur egin ginean, da luze bezala junda mahasbilketa bai. Zuak biltzen duzue, bastiak, txakolina egiten duzue, baina gero, nabaritzen duzue nola bai, jendearen nolako arrera edo. Arrera jendeana? Bai. Aurten adibidez, jende asko gola esan digu gola, gustau zeiola txakolina, eta horrek azkenik kiston poza emateu, bati indako lan horren bate gaitzi ondo indula, hori da, nire ustez daun gauza egunena. Bai. Eta arrera, geota gehiago gala ibiltzen txakolinak. Igual galdera subjetiboa edo zentzugabea irudituko zaizu, baina zein da zuge helburua pertsonalki txakolina egiteko garaian. Nire helburua, galdera oso ona, nire helburu da, azkenen ahalik eta ondona ikia egite duen hori, eta hoxe, oain geota gehiago behitzea joan behar dugu baita ere, nola mahastik eta nola zaitu ahalik eta ondona ingurumena kalte egin gabe ze. Oain arte urte askotan jardun izen geha ingurumenek kaltea hondi egiten, herbizidak eta ibiltzen da geota nire ustez pauso bat egin behar dugula, eta nire helburu nik uste hori dela. Eta aldana gure langileek eta ere egoki baten, bizimodu egoki bat emateko modu izitia, danon artian enpresa aurreatea, eta bai, nire helburu bintzat hori da. Zer da ondaru zuretzat? Ondaru netzako... Hoxe, netzako ondaru, momentu hontantxe, biherrengo etxea bezala esan nuke. Oso ondo hartu nahi ondaru bertan, bai arronlai bezala, bai txakolingile bezala, eta oso guztua nahi momentu horretan da. Momentu arraunen bertan ibiltzen ez bai. Ikera batek gauza baitak eta. Euskala. Aizukoetan lanetik juteala mastiko jantzeak. Eta... Bate, konta izu. Eta txakolin botia gatekin ez, edo oparitzeko talekin ez. Bai, eta azkenen taldekidege txakolina gustau zaie, eta igual hango jatetxe matekedetare eskatzei, askotan da txakolina ekarri zazu, eta orduan beti furronetan jutega, eta askotan eta txakolin kazamatin juten naiz, bai. Horrekin ikusi dezakegu txakolin munduan ez dago alako kompetitibitaze bat, ondaguko tabena batuk lasai eskatu dezakela gitariko txakolina ez. Eta
Bizkaira ere, ematen Bizkaine txakolina dagoelako eta kompetentzia dizimerroen. Hori Nik da. uste Bizkaine asko kontsumitzela Hori da. Gipuzko txakolina. Nik uste, bai Bizkaia, Gipuzko eta Araba, Euskaldun zen txakolina izena duenak alkarri lagundu berdeula, bai hemen da bai kanpoa behirare bai, nik uste. Eta batik adibidez eskatzen duzu eta... Arabatik ez oso eskatzei gue bai. Bai, gutxixio, Bizkain gehitxo, baina eskatzi, ohitura gutxixo, barrobaldea txakolina jateko. Bai. Zubertek agauna, iken. Arrauna, esan gara txiki-txikidetik guztabi zentza arrauna, baina ni hasi nintzen behan du, 19 urte inguru hortan hasi nintzen. Ni txiki nintzen osabe bitezan arraunen, eta estropa askota jute ginen ikustea, eta ni hasi nahi nuen, baina gogorra zan da, gure ama ezien, bera nahi ikustezun sufritzen da, ez hasi. Gero, ja behin aldean nintzen edade batea, pentsan honen ni arraunen hasi nedez da, Riojako ikasketa bukau, eta bueltau, eta ja esan nuen, arraunen hasi horreta. Aurrenak etalin hasi nintzen arraunen, bai. Agauna gogorra da. Gogorra da arrauna bai. Bati denbora asko kentzeu, eta gero, hasieran ohitu artere eskutatik asko sufritzea, hemen ipurditik gane sufritzea, erideak iteia, eta nahiko deporte gogorra da. Eta postuga ere ez da egozoa, trainera zabiltzate eserita, baina postuga ez oso egokia. Hori da, ez da eserita, oain gugaren bezala da, egon berda apoiauta bezala, eta orduan hori da oso inkomodu hasieran mintzat. Jo oitu itezea denboakin, baina asko sufritzea hasieran, oso gorra. Nola egaman zenun hasierako egokitzapenoi? Hasierako egokitzapena egisen berbet, iruditzezat nahiko suerte eukin nola ze, getarintzion gara hartan talde ona, eta zu onan artean zoa zenen, errezoa ikasten. Abantaila da. Baina, hasieran dana da zaila. Da orduan, zu saiatzea sekula eta aliako lehenengo urtean dana ikastea. Arrona emateu kirol badala junda, tira eta zea eta ez da, hola. Arrona oso tekniko da, kirola bai. Eta itxasoan zabitzatzela, egon jaruko zein da itxasoa dagoen sentsazioa agauna bepiko. Itxasoa eta kan sensazioa da oso beharra. Zuzua zenen da olatu baten da, olatu hartzezunen da, sensazioi dira, balantza bat, oso txalupa bat oso txorua da moitu itea eta sensazio beharra da. Bai. Itxasoa egotiko zinen bat edo beste. Erori? Egi izan berrezut, oso gutxitan, ez da normala eroitzen jo, ni eroitan itxasoa bai. Itxasoa baino gehiago, esateo, txalupatatzen otokri pantalana esateo. Ilunpetan, eta hane guan da ustez lurren jarri nuak eta jatan plast, ureta eronitzen da, bai. Eta gainera, bitaiko aldapa hori, itxasailtzeko aldapa hori luzea da, zabala. Bai. Eroin itzani, gu getaritik batzen juteinen zehara, hori ura, internatzean, ibeia da, eta itxarro txarra honen ibeian ibiltze ginen, eta han, Zarauzko klubetik gatatzen da, hango pantalanen eroin itzen ureta. Edan aparrez da, bai. Da, eharra, itxasok sensazioa, nik gonbideo gomizuko egun baten zehara, etortzia txalupan ibiltzen. Lehengo urten mutilua etorri zen, Kataluniakoa, gure entrenatzaile launa intzuan da, behar itxu geldiu zen, eta sensazioi probatzeko gurekin batea zibili zen, trainero. Kakati guztain, baina ebilene kirol mundun eta goko kamagan altzea. Bakit kirol batzuk ite duzula zuke bai, zozi informata etorri zaiza. Oso joike txalo bego, bai. Este kirol, zer da, hola botatzean, zea hori? Bolkia, petanka moduko ba, eta bego ege eslalom bai. Bai, Aurkiak,
pasa que gero bizitzako kontua utzi egin behar. Utzin zenuen? Baina, egun batean beti esaitez portatuko nahi. Noiz ezagiz, baina portatuko nahi. Bueno, gustatzen mazatzu, aizu, ondo ingozu, ondo. Aizu que gubio egun kabaldak eula, Bai. Zer benezu, agunak esan jazu oso pozu zautzala. Bai. Arraunak azkenean, nei disiplina hori gustatu ez azkenean, venga, egunero disiplina hortan ibili eta talde lana nola da, danan, ondo ertenago danan pozoi oso eharra da. Badakit zeinek kontatu duzu kirolakoak. Euskalo. Igual aizpeak. Aizpeak ez di kontau, ez. Ni aizpea ezagut. Ezagutzea aldezu. Psikologia ikasi zuen eta guk intzitun praktikak. Aizpeak eta jarra? Bai. Eske aizpea da nire neska lehen guzu dia. Bai. Guzu gabiei. Bai. Urruna komenta bai, aizpea, bai. Ja aitzean ekan, etorri bernola zurean eta zata, horrek, kirolare itek eta atzu esan ziren da, bai. Jo, niretzako ira, kriston poza, jendeak nire erreferentzia eukitzea. Txikia bada beten zai. Horre beti poza, nik zu ietzi zizonen kiston poza eman ziren, hola, nik izautzea altzea, arrauna hola, Arrauna segitezu arrauna? Gustu ez atzu? Nahiko nuke gehiago segi, baina dena agauna pilota. Dana zaila. Zaila. Oso zaila. Baina, ni bai nahi zintu da onera ekarrikaia aspaldutuk eta begira lortu dugu. Lortezu, bai. Ondo. Ike jateka badakit etzeala zaurria, bueno, igual baina eite zut ikusten alako bola magiko ez, baina non ikustea ikgeizmeni hemenik urte batzuta zentzunia zuke planak edo zelbugu dauzkazu. Kirol mundun eo txakoli mundun? Bitan. Kirol mundun behintzat, arrano segitze guztu gauzitza egiten, eta alba aldima behintzat, resultauako oain arte eta una pixka mejoratuz, eta pauso txik eman ez beti, ne ustez kirolai bate beti estankatze baldima behero egin hoi zaite jo, eta alba aldima beti saia berdu mejoratzen, igual ez da gara mejorako sekula, hola gelduko dugu, Alba aldimani guztu zuten ondarru bertan mejoratzia, alba aldima talde bezala, baina azkenek gaur egun talde txiki batek mejoratziri zaileak gazte, talde hondik etortzea eta arnola ekentzizkitzue, eta orduan talde txiki batek mejoratzi zailea da. Eta nire etorkizuna bitetik uste arraunen eta guztu zuten ondarru mejorautako leku baten ibiltzia eta bestela, ikusi merko nuke. Baina mintzat arraunen seguro, seguro, bai. Guk jarraituko zateau, eta segigoko arraunen txakolinen eta zuge bizitzeko edozein helburutan. Bai, eta besti txakolinekin guztu izan jarraitzia, eta alba aldima txakolin inez guri txakolina ezautze egun proiektu hori aldan ondo nahi inez, ez igual Errioxan adibidez ardu da, zera famosoa, hemen horrek gu beti den egin den txakolin hori aldan ondo nahi da, hori itie guztotzi zuten. Ez gauza berri asko egin, lehengo tradizionala esegi aldan ondo nahi txan, nire helburu da. Jakindakoa mantendu nortasun. Hoi da, jakindakoa, azkene gure nortasun hori da, hemen hori itea eta ez teu, ez zati iruditzen beste toki batzuta gauzat kopiau, eta ibili bertan ni nire filosofia hori da, gauria ondo ikia.
Bai. Ikera izan, mila esako, aitortzea batzen eta Zeuri Eugeni inbitatzeatik, bai. Bidaleko niago, oso hangi guaiko zilare, ze igual, aizpea izabeo, inbidiaz, geldutuko Aizpea bere ibilitia da, Ramonen, Aizpea, bai. Bidaleko niago, ikusilare, oso hangi Bai, bielduko jo. Agur! Bueno, jo!